6C bidalketan egin behar da adimen artifiziala eduki sorrerarako. Adimen artifiziala nola erabili? Adimen artifiziala erabiltzeko lehenengo dauke egin barra, behai prompt bat sartu. Zer da prompt bat? Agindu, galdera edo jarraibide bat, normalen adimen artifizial bati zer egin edo zer erantzun behar duen esateko ematen zaiona. Nolako izan behar du? Izan behar da argia, ze informazio behar duen, espezifikoa, ondo zehaztuta, laburre, testu ingurun jartzea, adibidez informazioa nokoa behar duen, ez da berdin izatea, lehen hezkuntzako, DBH-ako, unibertsitateko behar duen, gakoitzak erabiltzea, ez da berdin soldadura esatea, elektrobidezko soldadura, espezifika egiten dugu. Interaktuado esperimentau, beak ematen digun informazioekin, gero aukera batzuk ematen ditu, sakontzeko, beste informazio batzuk lortzeko, eta gero sormena erabili. Informazio ezberdinak lortzeko. Hala ere, gero, adimen artifizialak ematen digun informazioa, konproba emaitzen egokitasuna eta fidagartasuna bermatzeko. Zergatik, akatsak eta datu okerrak eman ditzazkelako orduan. Emarra iturrin egiaztapen bat, nork idatzi duen informazioa, noizkoa den, zein gugunetan agertzen den, beste iturri fidagarri eta baieztatzen duen, konproba emarko da. Erantzuna kontrastatzea, eman digun informazio hori, entziklopedia edo web horri fidagarri eta web horri fidagarrietan alderatuz. Fidagarritasun irizpideak, informazio objektibo baldan, zeiturri aipatzen diren, datuak eguneratuak aldiren, erreferentziak ematen dituen, erabilitako iturriak aipatu, plagia saiestu, egileak errespetatu, eta beti behar da, adimen artifizialen erabilera etikoa eta arduratsua. Guaingo jardueran ze proposatzen da? Proposatzen da adimen artifizialarekin eduki digitalak sortzea. Ikasleak adimen artifiziala eduki digital horrekin sortu beharko duzue, informazioa bildu, egituratu eta modu sortzailean komunikatzuko. Ze estrategi proposatzen dizuet? Gai edo erronka bat aukeratu, kasu honetan izango da elektrobidezko soldaduran segurtasuna, informazioa bildu eta egiaztatu, ari azalpena eskatu, beste iturri fidagarrietan kontrastatu eta hien nagusiak hautatu. Hortako egin dugu, ChatGPT hartzen dugu, eta galdetzen dugu, elektrobidezko soldadurai buruzko segurtasuna, Arrisku nagusiek zein dien, erredura txinpartaketa mental lortua, ematen digu, babes pertsonaleko ekipamentua, EPIA, gomendagarri zer dan, lan inguruneko neurriak, segurtasun elektrikoa, begiak eta azalderaren babesa, ondorioa, eta hau egin beharko genuen konproba. Hau konproba daike beste web horritan, edo galdetu daike baita, nondik atera duzu? Eta esaten digu, nondik atera da. Eta hemen konprobatzen du informazio hori. Konfiagarri dan, edo eta bestela indaikeuk gure apunte edo beste web horri batzutatik konprobau, hauek benetazko dian. Orduan, elektrobidezko soldadurei buruzko informazio bat daukeu, egiteko, behar duna bideo bat, aurkezpen bat. Orduan, bigarren puntu egin dugu, informazioa bildu eta egiaztatu. Gidoia edo goitera bat sortu beharko dugu aharekin, hori ja gidoia bastante sortu eman digu, eta guain emarko dugu eduki digitala ekoitzi. Sortu nahi den formatuan arabera. Bideoa, infografia, aurkezpena. Nik hemen aurkeztuko dizuet, aurkezpen bat nola egin, orduan hortako ibiltzen dugu. Bisme sartzen baduzu Googleen web horri eta bidaliko dizuet, eta hemen ematen digu aukerak, zera ezberdinak, Ja presentazio aukera ezberdinenak, Orduan indikeu, zerotik abiatuta, PDF bat edo sartuta, edo generau adimen artifizialan diseinu batekin. Guk hartuko hauetako bat,
Eta jungo ginen, moldatzen bai, adibidez, hau hartuko dugu, hau hartuko dugu, eta edit ematen dugu. Eta jungo ginen, hemen sartzen, lehen lortu duen informazioa bai. Berak ematen digu hemen diseinu ezberdinek zenak, diapositibanak, eta gu hemen jungo ginen, hemen kopiatzen bai, adibidez, zer esan digu. Elektrobidezko, arkubidezko, arriskutaz izan daitezke neurri egokiak. Bai, orduan, segurtasun neurri hartuko du adibide bezala, izenburu bezala. Jungo geha honea, eta operatzen dago, eta ordezkatzen jungo ginen, bai. Segurtasun neurriak, hemen jarriko dugu, elektrobidezko soldadura. Bai, eta usten digu dana moldatzen, bai, adibidez, Oxford Testing Corporation hau ez dugu behar, ezta? Bai, indikeu, borra hau indikeu. Eta hemen nahi badu argazkina sartu edo utziko zigu, baina, bueno, ez dugu behar, kendekin dugu, bale? Orduan hau izango zen, adibidez, gure lehenengo diapositiba. Bale? Orduan, hau izango zen gure lehenengo diapositiba, juten geha beste diapositiba batea, bueno, hau ondo iruditzen zagun edo ez, argazki aldagoitzen uzten digu, bai? Orduan jungo ginen pixkanak azaiten. Argazkie aldau indeikeu, bai, izkenen uzten digu argazkik aukeratzen, sartzen, bale, hau izango zen, aurkezpen bat nola egin, hemen daukeun informazioekin, horren informazio horrekin, izango zen, hemen daukeun informazioa, ChatGPTek eman digun informazioa, gure aurkezpenen sartzen jutea, bai, bismek ematen digun aukerakin. Bai, beste aukera bat izango zen, bideo bat eitea, orduan. Bideo bat eiteko sartzen geha, pictory.ain, eta hemen ematen digu, bideo ezberdinek sortzeko aukera, bai. Bideon imaginak sartzeko, testu bat emanez bideo bat zaiteko, grabatzeko aukera ematen digu, aurkezpen batetik bideo eiteko. Gu probatuko duena da, testu batetik bideo eitea, orduan, bai. Testu batetik, probatuko duen nolako bideo eiten digun, orduan, hartzen dugu, berak, adimen artifizialak eman digun bideoa, o adimen artifizialak eman digun testue, kopiatzen dugu testue, eta nolako bideo egiten digun. Bale, orduan izango zen. Sartzen diegu, beak eman digun informazioa, ja kontrastauta dauna, eta elektrodo bidezko soldaduran segurtasuna. Bai, eta sartzen diegu, desaten diegu bideo generatzeko. Piskat arda egiten du, orduan, egin dugu ja, bideoa ja sortutako juten geha. Bai, hau izango da, beak sortu diguna. Bai, ikusten dugu, ez digela imagen eta zeak erabalduta ikustenak, orduan hemen hauren moldatzen jungo behar ginen, baino, eta gero jundaikeu hemen, bakoitzen denbora edo zeak aldatzen jundaikeu, bai. Bai, da jundaikeu audioa sartzen, argazki diferentek sartzen, bai, hemen inbarko guen haure pixkat moldatzen jun. Orduan adibidez, imagen hau edo bideo hau moldaudekeu, eta hemen beste bideoa sartu, bai, dana moldatzen uzten du, bai. Bai. Elektrobidezko segurtasuna, bai. Elektrobidezko soldaduraren segurtasuna, bale. Baizken ikusten zuen moldatzen nola uzten duen. Eta izango zen, pixkanaka moldatzen jutea, gero gure bideoa zaiteko, bai. Ezkenen imaginak eta dana aldau garra dau, zebeak sortu digin bideoa, adibidez. Hemen ikusten dena, ke eta gaz toxiko garrantzia eta bakon argazkia jarri dugu, bueno, hemen jarri beharko duen beste imagenen bat, adibidez, tipo masoldatzen da eta kea nola sortzen da, edo lako zerbait. Eta hausi izango zen, nire 6C